Uste dut hemen denok abiltzara pixka bat faltsuki hitz egiten, ze honen atzean danok dakigu zer dagoen eta ez dugu eskutatuko. Nagusitu da munduan, eskumako alderdiek eta nagusitu arazi dute berbagiteko modu bat, eta da norberaren lotxak estaltzeko, halako izkera, nola esango nukenik, tekniko, ekonomizista, neutrala eta eztabaida ezina izango balitz bezalakoa, uka ezina, erabiltzea, defendatzea kostatzen diren gauza batzuk defendatzeko, ezta? Eta horretarako erabiltzen dira termino batzuk, itzulkinak, mozkinak eta horrelakoak, izkera tekniko bat, eskutuko asmoak mozorrotzeko azken finean. Eta mundu bazketa bera antolatzea, PNV-ren aldetik, da pixka bat, abertzale baten ikuspuntutik behintzat, lotxagarria ze hori egin behar da Espainiako saskibaloi federazioarekin batera, eta hain zuzen ere federazio hori da Euskal Herriko selekzio nazional batek jokatu alizatea eragozten duena. Orduan, aberranteari izan daiteke, abertzale baten ikuspuntutik horrelako lankidetzatan aritzez. Eta PPk ere berdin egiten du, irudi aldetik egongo lirateken onurak, ekonomikoki egongo lirateken onurak, zenbat jende etorriko litzatekeen, gure ostalaritza nola egongo litzateken, baina horren atzean dagoena ez da hori. Horren atzean dagoena da gogo bat, eta gogoa zein da, Bilbon ikustea, halako pabioia handi bat, jendez bete eta bandera espainolez bete eta parafernalia nazionalista espainol guztiarekin, eta danok ezagutzen dugu, danak horrela, bandera, Espainia gora, Espainia bera, hori horrela dalako, Martínez Andrea, hori horrela da. Eta kirola erabiltzen da politikoki. Eta Espainiako selekzioarekin ematen ari zareten kaparra, porque hori kaparra da, kaparra, orain jarraitzen duzu, Espainiako selekzioa irabazi zuela eta kaparra emoten zuen simbolo nazionalekin, ez dira gureak. Zergatik kostatzen da inbeste ulertzea hori, errespetatu ezazu hori alako batean. Ez dira gure simbolo nazionalak, eta ez dira izango. Klaro, zurea bai, baina nireak ez. Eta, klaro, alderdia jeltzalearekin jarraituta, jakin nahi nukeia, jotzen badabidez himno nazionala, ialdun nagusia edo lehendakaria tentetuko liratekeen. Porque simbolo nazionalekin ez da jokatzen. Batez ere, aspiratuta dagoenarekin. Gure gainetik dagoenarekin, badakigu, hori oso ondo lertu duzue. Orduan, PPren interesa nik argi ikusten dut, lehen esan dudana da, Aznarrek lehengo egunean esan zuen Donostian, entzunda, badakigu non jotzen duen alderdi horrek, eta ez daukagu gauza handirik esateko, bakarrik argi entzuteko, ez dugu nahi Espainiako inolako selekziorik Euskal Herrian jokatzea. Ez dugu nahi. Ulertzen da, ezta? Zergatik, Espainia marka aipatu duzu zuek. Espainia markak oso iruditxarra daukala. Orduan, Espainiak hemen jokatzea gaitxik, gure irudia ez da ezertan ere hobetuko. Baina guk ez dugu pentsatzen inork imaginatzen duenik, Espainiak jokatzerik adibidez, hain ikonikotzat saldu den San Mamés Barria bezalako estadio batean. Espada jokatzen duela partida ofizial bat, edo lagun artekoa Euskal Herriko selekzio nazionalaren aurka. Eta García jaunari esango diot, selekzio nazionala eukitzeko ez dela beharrezkoa liga bat eukitzea, ze hor daukazu Gales edo Feroe Irlak, eta horiek badute selekzio nazionala, eta ligarik ez. Cardiffek jokatzen dau Ingalaterrako ligan. En fin, eta gero, horretarako, hau guztia mundu bazketa hemen ospatzeko, egiten da hitzarmen bat, eta horrezta zehazten gure simbolo nazionalek ze presentzia izango duten, izen eta izan ematen digun Euskarak ze presentzia izango duen. Hori bai esaten da, bilbainaden klase magistralak egongo direla, ez dakit kit batean sartuko dituzuen ere, Begoñako Andramariren miniaturak edo txikiteroen basoak, baina hori bada Euskal Herriaren simbolo nazionalak presente egonaraztea, ez dugu ikusten. Eta ere, galdetu nahi diogu PNV-ri zer egiteko prest dagoen erakundeetan gure selekzio nazionalek benetako presentzia izan dezaten txapelketa ofizialetan. Zeguk legebiltzarrean aurkeztu genuen
halako ekimen bat, proposamen bat, eta ezenuten aldeko bozkarik eman. Ezenuten aldeko bozkarik eman gainera inolako arrazoirik eman gabe. Hemen zenuten arrazoi bakarra izan zen, eski iritzi desberdinak dauzkagu. Bastugu uste horrekin nahikoa danik. Eta lehen aipatu da txosten teknikoarena. Azken hamarkadetan, Bizkaian, txosten teknikoetan oinarrituta, MHS, BEK, Artxandako tunelak eta horrelako satarkeriak egin izan dira, eta denak txosten ekonomiko-finantzierotan oinarrituta, oso txarto oinarrituta egon dira horiek guztiak. Horregatik eskatzen dugu, txosten tekniko zehatza ekar dadila hona, ia aho batez eskatu zen bezalaxe, orain dela 2 hilabete, sektore-sektoreko onurak erakutsiz edo kalkulatuz, ikus dezagun zer nolako eraginak izango duen kontu hone guztiak. Eta besterik ez, eskerrik asko.